Nazioarteko oihartzuna izan du larunbatean Ertzaintzak Loiuko aireportuan Global Sumut flotillako kideen aurka izandako jardunak. Euskal Poliziak izandako jarrera oldarkorraz baliatu da Israelgo estatua ere ekintzaileen aurka gauzatu zituzten jazarpenak, torturak eta tratu txarrak ukatzeko. Gideon Saar, gobernu sionistako atzerri ministroak esaterako, hipokrisia egotzi dio Pedro Sánchez Espainiako presidenteari eta Israelen irudia zikintzeko munduko txapelketaren buru izatea. Bien bitartean, Loiuko gertakarien ardura bere gain hartu ostean, Eusko Legebiltzarraren aurrean emango ditu bihar azalpenak, Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak. Euskara sustatuko duen titulazio propioa eskainiko du Nafarroako Unibertsitate Publikoak datorren ikasturtetik aurrera. Hori egikaritzeko akordioa sinatu dute gaurkoan Nafarroako Gobernuak, Euskara Bideak eta Nupeko arduradunek. Euskara gizartean sustatzeko eta biziberritzeko planifikazio linguistikoa izenpean, hizkuntza politiketan aditu izateko ikasketak garatuko dira bertan eta 15 kreditu izango ditu titulazioak. Gasteizko Martxoak 3 biktimen elkarteak eta Iruñeko Sanferminak 78 gogoan memoria taldeek, estatua erantzule ekimena aurkeztuko dute maiatzaren 27an Espainiako Kongresuko Memoria Demokratikoko intertaldearen aurrean. Hilabete bereko hilaren 28an berriz, Nafarroako Parlamentuaren osoko bilkuran. Horren helburua, Espainiako Gobernuari 1976ko martxoaren 3an Gasteizen eta 1978ko Sanferminetan Iruñean egindako krimenetan Espainiako estatuak izan zuen erantzukizun nagusi eta zuzena aitortzeko eskatzea izango da. Gabon guztioi eta ongi etorri maiatzaren 25ko albistegira. Larunbatean iritsi ziren Loiuko aireportura Israelek bahituta eduki dituen Global Sumut flotillako kideak. Harrera egon zen prest aireportuan, baina Ertzaintza oldartu zitzaien. Irudi hauek hautsak harrotu dituztean eta hemen. Global Sumut flotillako kideak Bilbora iristean Ertzaintza oldartu zitzaien eta hainbat kide atxilo eraman zituen poliziak. Horretaz mintzatu da Joseba Diez Antxustegi jeltzalea telebista publikoan egin dioten elkarrizketan. Nik esan dezakedan gauza bakarra da ikusi dituen irudiak ez zitzaizkida bat ere gustatu. Ez dut uste hori izan behar denik eman behar dugun irudia. Eta zentzu horretan, esan dezaket, atzo Zupiria sailburuak esan dakoa. Ez zitzaizkidala gustatu inondik inora ikusi genituen irudiak, eta argitu beharko dela. Ildo beretik Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak esan du, Loiuko aireportuan jaso ziren irudiak ez zirela gertatu behar. Loiun gertatutakoaz, esan nahi dudan lehenengo gauza da, sentitzen dugula gertatutakoa. Eta batez ere, sentitzen dugu gertatu behar ez zuelako. Gaia hitz egin dezegoen, aldez aurretik, bai aireportuko segurtasun arduradunekin, bai ara konzentratu eta elkartasuna adieraztera joan ziren personekin. Uste dut, beste behin, erakutsi dugula edo adierazi dugula, zenbait momentutan, oraindik gure herrian zailtasunak ditugula, egoerak eta istiluak modu baketsu batean bideratzeko. Segurtasun sailaren arduradun nagusi bezala, neure egiten dut, erantzukizuna eta nire gain hartzen dut, atzo gertatutakoaren ardura. Horiek horrela Peio Otxandiano EH Bilduk legebiltzarrean daukan buruak sare sozialen bidez adierazi du, erantzukizunak onartzeak berekin ekarri beharko lukeela presazko neurriak hartzea eta zentzu berean, arazoa ukatzetik arazoa aitortzera pasa behar dela Eusko Jaurlaritza. Euskal jendarteak Bilbon egindako manifestazioan argi utzi du Ertzaintzaren jokabidea neurriz kanpokoa izan dela Bilboko aireportuan, eta egoera salatu dute, Ertzaintza eta Eusko Jaurlaritza sionismoaren konplize, sionismoa suntsitu Palestina askatu lelopean. Igande honetan bakearen eta armagabetzearen aldeko emakumeen nazioarteko eguna izan da. Honen harira, Euskal Herriko hiriburuetan gerraren negozioaren aurkako mobilizazioak egin dituzte. Igande honetan bakearen eta armagabetzearen aldeko emakumeen nazioarteko eguna izan da. Honen harira, Hego Euskal Herriko hiriburuetan emakumeak gerraren negozioaren aurka mobilizatu dira.
Gasteizen Andramari Zuriaren plazan egin dute ekintza Ez gure izenean lelopean. Emakumeok gerraren aurka plataformaren eskutik, hainbat emakume elkartu dira jantzi eta pankartekin eta adierazi dute bizitza ez dela armekin, armadekin edo muga militarizatuekin defendatzen. Gasteizko batailaren monumentua inguratu eta adierazi dute gerraren aurkako emakumeek ez dutela nahi monumentu hori hiriaren erakusgarri nagusia izatea, gerraren izugarrikeria gogoratzeko ez bada. Hala, salatu dute ere gobernuak gatazkekin negozioa egiten duten heriotzaren industriako enpresei diru publikoa eman ahal izateko legeak aldatzen dituela. Horren aurrean argi utzi dute haien jarrera. Gerrarik ez gure izenean. Hala, artista feministen taldeak ere hartu du parte mobilizazioan eta hainbat performanceen bidez gerraren negozioa irudikatu dute. Bilbon eta Iruñean ere egin dituzte manifestazioak eta gerra salatzeaz gain, elkartasuna adierazi diete ere asteburu honetan loiura iritsi diren Global Sumut flotillako kideei. Egoeraren aurrean ertzaintzak izan duen jarrera ere gaitzetsi egin dute. Ipar Euskal Herriko ikasleek baxuako azterketa idatzi bat eta ahozko handiaren zati bat euskaraz egin algo dutela jakinarazi du Eduard Dufrey, Frantziako hezkuntza ministroak. Legezko marko berri hau 2028an jarriko dute martxan. Eduard Gefray, Frantziako hezkuntza ministroak US France egunkarian adierazi duenez, Ipar Euskal Herriko ikasleek baxoako azterketa idatzi bat eta ahozko handiaren zati bat euskaraz egiteko aukera izango dute 2028tik aurrera hezkuntza elebidunari legezko marko egonkorra eskainiz. Neurri honen asmoa joan den ostegunean jakinarazi zien Gefraik Pello Dufau eta Paul Molak diputatuei eta igande honetan eman ditu argitara xehetasun gehiago. Arautegi berriaren arabera ikaslek gai bakarra hautatu ahal izango dute euskaraz jarduteko gainerakoak frantsesez osatu beharko dituztelarik. Azterketa guztiak gaindituz gero ordea basoko diplomak zehaztuko du programa elebiduna osatu dutela. Erabaki hau Baionako Bernat Etxepare Lizeoko ikaslek matematikako basoa euskaraz egiteko eta hizkuntza gutxituen bidezko azterketak bermatzeko eskubidea aldarrikatu eta aste gutxitara dator. Hezkuntza ministroak auzia behin betiko bideratzeko neurria iragarri badu ere, xedapenak ez die aurtengo ikaslei eragingo. Datorren iraietik aurrera batxilergoa egingo dutenek ordea marko arautzaile berri honetan burutu ahal izango dituzte beren ikasketak. Helmugak bizipoza jaia ospatu dute Lehartibain maiatzaren 22tik 24ra. Bertan 100 lagun bildu dira egunez egun ekitaldiez gozatzeko. Antolatzaileek ekitaldiaren oso balorazio positiboa egin dute. Asteburuko ekintzetako bat bizipozako elkarteko kideek eskualdea 6 bider zeharkatzea izan da, bizikleta gainean eta geldialdiak egiten herri bakoitzean. Era berean, antolatzaileek eskualde osoak jaian izandako inplikazioa eskertu dute eta bereziki Berriatuako herriak jaiaren antolakuntzan izandako inplikazioa. Alestis Aerospace enpresako langileek lanuzteak hasi dituzte astelehen honetan. Sindikatuek salatu dute lan karga handitzen ari dela eta enpresak ez dituela langileen baldintzak hobetu. Hori dela eta datozen egunetan 2 eta 4 orduko geldialdiak egingo dituzte. Astelehen honetan hasi dituzte lanuzteak Gasteizko Alestis Aerospace enpresako langileek. Azaldu duten erzanda bakoitzean 2 orduko geldialdiak egingo dituzte. Era berean hilaren 26an eta 28an ere geldialdiak egingo dituzte. Hori gutxi ez eta enpresak jarrera aldatu ezean, ekainaren 2an, 4an, 9an eta 11an 4 orduko lanuzteak egingo dituztela jakinarazi dute. Sindikatuek enpresako langileek gero eta lankarga handiagoa dutela salatu dute. Eskaerak handitzen ari baitira. Horrek enpresaren etekinak etengabe gora egitea eragin du, baina aldiz adierazi dute ez dela langileen baldintzetan islatu. Gainera azaldu dute enpresak eskubideak murrizteko aukera mahaigaineratu duela eta ez dituztela KPI-aren gainetik dauden soldata igoerak onartuko. Alestis Aerospace konpainiako enpresa batzordea, UGT, ELA-LAB eta CGT sindikatuetako 2 ordezkarik osatzen dute. Denek bat egin dute enpresak lan hitzarmenaren negoziazioan duen jarrera kritikatzeko. Pantxoa eta Peiok kontzertua eskaini zuten atzokoan Iruñeko Baluarten bere agurbiran emandako bigarrena. 6 hamarkadetako ibilbide musikalean sorturiko abestiak izan zituzten gogoan.
Euskal Herriko baso eta murgilduko gara gaurkoan, bisita virtuala egingo dugu Hamaikako platotik, izan ere, Zuhaitzak eta Arbolak Euskal Herrian liburua argitaratu berri dute, gure lurretan dauden espezien inguruan ezaguera zabala islatzen duen obra, eta hortik abiatuta Euskal Herriko basogintza ereduaren inguruan ere sakonduko dugu. Beraz, guztioni buruz hitz egiteko eta hausnartzeko gonbidatu dugu gaurkoan gurera liburu honen egileetako bat, Markel Arriola bengoa. Eguerdion, Markel. Eguerdion. Mila esker gonbidapena onartzeagatik. Zeu bai. Esan bezala, liburua, Zuhaitzak eta Arbolak Euskal Herrian kaleratu berritan edo kaleratzekotan zaudete. Zertan datza liburua, zer topatuko du irakurleak? Bueno, bada liburu bat, aukera izan dugu apurate kapritxoz idazteko liburu bat, eta sartu nahi genuen guzti hori sartzeko. Orduan da liburu bat nahiko mardula, 500 horri ditu, dina laua baino pixkat handiagoa da liburua, eta laburtzeko esango nuke 3 zati dituela. Lehendabizikoan aipatzen ditugu gai orokorrak, Zuhaitzekin lanak nola egin, errepaso historiko bat ere egiten dugu, basogintzaz, paisaia hitz egiten dugu, erabileretaz, gai apur bat holan zehatzak lantzen ditugu modu oso labur baten, eta sentsazioa izan dugu askotan gai horietako bakoitza lantzeko liburu bat beharko genukela, baina ez dugu horren beste tarterik izan, beraz, modu oso laburtu baten ero landu ditugu gai horiek. Bigarren zatia izango litzateke fitxena, horrek hartzen du zatirik handiena, 300 orrialde hartzen ditu, eta 116 espezie aztertzen ditugu banan-banan, eta hitz egiten dugu ezaugarri botanikoez, ekologiaz, erabileraz, bitxikeriez, pixkat zuhaitz horiek inguruan daukaten kultura guzti horren inguruan, edo kultura guzti horren zati baten inguruan. Eta azkenik, gibeleko gaiak ero izendatu duguna, dira atzeko 100 orrialde inguruak, horko zatirik handiena hiztegiak hartzen du, 5.050 hitz inguru sartu ditugu, zuhaitzen eta arbolen munduko hitzak, horako glosario moduko bat. Sartu dugu ere Imanol Artolaren xilotekako bilduma, sartu ditugu beste hainbat gauzatxo, eta labur esateko liburua eskutan izango duenak, izango du aukera espezie bakoitzaren ezagutzetan sakontzeko, eta baita gai orokorragoetan ere apurate muturrak sartzeko. Saiatu gara idazten modu ulertarraz baten,
edo zeinentzat erabilgarria izan dadin. Hau da, ezagutza gutxi dituenak, nolako zertzelada batzuk hartuko ditu liburu hartatik, eta kuriositate handiagoa duenak izango dut artea ere gehiago sakontzeko. Zaila horren beste gai nagusi badago, baina gai txiki ugari inguruan guzti hori laburbiltzea zaila izango da, ezta? Bai, batez ere, 3 pertsonan artean egin dugu liburua, Jakobak esperientzia oso luzea du liburuak idazten, Iñaki nik ez. Gure egunerokotasunean idazte ditugu bestelako dokumentuak eta liburuskatxoren bat idatzi dugu ere, gauza txikiak egin ditugu, baina horrelako lan potolorik oraindik ez dugu egin. Eta batetik 3 pertsonan arteko ideiak bateratzea eta antolatzea eta gero guztioi forma ematea, lan potoloa izan da. Eta esan dizuan, gai askotan geratu gara, idatzi behar duzu basogintzaz 3.000 karakteretan, edo kimaketetaz 3.000 karakteretan. Eta badenean gai bat oso barruan bizi duzuna, askotan ez labur geratzen zaizu, esaten duzu, honen inguruan idatzi halko nuke liburu bat. Baina, iruditzen zait, zertzela batzuk ematen dituela zenbait gai gakoren inguruan, eta, jenteak esango du, zer iruditzen zaian. Aipatu duzun bezala, 3 pertsonen artean eginiko lana da, zutaz gain Jakob Errekondok eta Iñaki Etxebestek ere egin dute liburua. Nolakoa da, holako proiektu bat talde lanean edo elkarlanean sortzea? Nik uste badituela zailtasun batzuk, eta baina alde positibo askoz gehiago ditu. Gara 3 pertsona nahiko desberdinak, kanpoti begiratuta agian gure frikismoa oso berdintxua da, eta 3 dugu saletasun da maitasun oso handi bat zuhaitz eta arbolekiko. Baina gero egia da, bizi dugula gaia nahiko puntu desberdinetatik, beti ere modu erlatibo baten ulertuta. Eta orduan oso aberasgarria izan da, prozesua bera ikasi dugulako asko, bai zuhaitzetaz da arboletaz, baina bai horrelako lan bat egiteko eraz ere bai, azpimarratu behar dut argiako lantaldea onduan izatea kristona izan dela, izan dugulako munduko baliabiderik honen, esan nahi dut liburua bidazterako orduan. Eta hori, 3 ekarpenetara joan da, aurrekoan ere aipatu nuen, esango nuke Jakobak egin duela ekarpena batez ere erabileratik, kulturatik, asko daki tresnetaz edo zuhaitzak kudeatzeko edo lantzeko moduetaz, hizkuntzaz. Iñaki gehiago landu du gaixotasun da izurriten kontua, oso abila da ere mapak egiten, edo informazioa biltzen, eta nik gehiago landu dut kudeaketaren arloa, botanika, ekologia, orduan iruditzen zait, 3 alor horiek nahiko ondo uztartu ditugula. Eta guzti hori kontutan hartuta, dokumentazio eta idazte prozesua ere esanguratsu izango zen, hau da, zenbat denbora halako liburu bat egikaritzeko? Jakobak egin zigun proposamena liburua bidazteko 2019an, eta seginen liburua idazten 2021an, idazten benetan, beraz 5 urteko prozesua izan da, prozesu potentea izan da, egia da, nik adibidez lanetik kanpo egin dudan zerbait da, astebururo eskaini dizkiot 10-20 ordu artean liburuari, hainbat urtez. Orduan izan da prozesu bat, esfortzu handia eskatu diguna, asko luzatu da, egia da ez dugula dedikazio osoa izan. Ez eta bai, asteburua dedikatzen nion igual liburua idazteari, aste barruan basogintzan aritzen naiz, baina aste barru horretan ikasitakoak ere eraman ditut liburura, eta hori ere azpimarratu nahi dut, askotan nik basogintzaz dakidana, taldean ikasi dute handi baten, Tante Baso Jabe Kooperatiban egiten dut lan, eta lankidekin batera ikasi dute asko, eta hori ere islatzen da liburu honetan. Orduan ezaguera edo kolektibotasun hori ere islatzen da liburuan, ezta? Bai, eta gero liburua batez ere informazio bilketa lan bat. Bakoitzak hartu du bere gaia eta informazioa pilatu eta landu eta kontrastatu eta hori eraman dugu liburura. Eta gero egon dira gai batzuk, kuriositate handia pizten zigutenak, baina ez ginenak nahikoa prest ikusten horren inguruan idazteko. Adibidez, zuhaitzaren da arbolaren auziaren inguruan, edo zura eta egurra, edo oiana eta basoa eta mendia. Eta kasu horietan jo dugu adituen gana, eta 15 adituk hartu dute parte liburuan ere,
artikuluak idazten gai konkretuen inguruan. Beraz, gutxienez, gaude hor 15 gehi 3 idazle, baina badago Dani ere, Dani Blankok atera ditu argazki pila bat, liburuan 1000 argazkitik gora aurkituko ditu liburua zabaltzen duenak. Gero Argiako lantaldean ere izan ditugu zuzenketan jardun dutenak, liburua errepasatzen, aholkuak ematen, beraz oso lan zabala izan da. Gero ere, gai baten inguruan sakontzen hasten zarenean, ikusten dituzu 1000 frente, eta kontaktuak izan baditugunez, kontaktu batekin da bestearekin apur bat informazio hori kontrastatzeko eta elikatzeko aukera izan dugu, beraz, orrialde baten jartzen dugu, eskertzen orrialde baten jartzen dugu zenbat pertsonak hartu duten parte, zuzenean edo zeharka liburu horretan, eta izugarri jente pilo badago, eta iruditzen zaigu horrek ematen diola liburuari pixua ere, kolektibotasun horrek. Esaten duzuenen arabera, orduan, badirudi proiektu bizia izan dela, hasieran ideia bat, eta gero topatzen joan zaretenaren harira ere, bere nolabaiteko bizi propioa izan duela liburu honek. Bai, ez dakit liburu bat horrela egin behar den edo ez, baina guk horrela egin dugu, hasieran zirriborro bat. Horrekoan aipatu nuen dela, nik liburutegi baten topatu nahiko nuken liburua. Honek ez du esan nahi dela kriston liburua, baizik eta aukera izan dudala, nahi nuen liburuari egiteko. Eta askotan, botanika liburuetan faltan izaten ditut hainbat kontu, hainbat irizpide. Orduan batu dugu apur bat, 3 liburu baten aurkitu nahiko genuken guzti hori, eta esan gauz hartu nahi dugu liburuan. Eta egitura honekin. Gero idazten joan garen einean egitura aldatuz joan da. Eta gai batzuk kendu ditugu, gai batzuk sartu ditugu, eta gero muga bat jarri behar genuen ere, 500 orrialdera iritsi gara, baina gai ginen askoz gehiago luzatzeko etzen komeni eta horrelaxe geratu da. Horrek agian bigarren proiektu baterako bidea uzten dizu irikita? Bai, gaurdanik hasi gara zuzenketa batzuk egiten edo bigarren bertsio bat egiten. Askotan hiztegiari dagokionez ere lehen aipatu dut 5.052 hitz, baina batekin egoten zara eta esate dizu hitz bat, besteak beste bat, apuntatzen zoaz, da hori azkenean elikatzen joango gara etengabe. Asmoa ere bada, zenbait euskarri modu digitalean aurkeztea, adibidez, liburuak hasieran izango du hasierako herrialdeetan Euskal Herriko zuhaitz aparten mapa bat. Eta hor ikusi ahalko da, zuhaitz apartak zelekutan dauden, da pixkat ezaugarri orokor batzuk. Guzti hori eramango dugu Argiako bizibaratzeako webgunera, eta webgune horretan erabiltzaileak edo interesa duenak aukera izango du kontsulta horiek egiteko eta datu berriak sartzeko. Beraz, zentzu horretan ere proiektu bizi bat izatea nahi dugu, badu bere nola esan, zurruntasuna, hau da 2026an argitaratutako liburu bada, eta hori gerriko da liburuan bertan, hitz egiten dugulako adibidez erabileretaz, da erabilerak 20 urte barru desberdinak izango dira, gauza asko aldatuko dira eta abar. Beraz, badauko zentzu hori, 2026an kokatzeak, eta aldi berean liburuak izango du biziak diren, edo izango ditu biziak diren zati batzuk bizi baratzea webgunearen bitartez kudatuko ditugunak. Aipatu duzu duela minutu batzuk, zuhaitza eta arbola, zura eta egurra ere, hainbat hitz Euskal Herritarrontzat edo Euskaldunontzat behintzat, guk sinonimo gisa ditugunak. Agian oiana eta basoa desberdintzen dugu zertxoa gehiago, baina aipatu dituzun besteak ez. Zuhaitzak eta arbolaren kasuan zergatik zehaztu nahi izan dituzue biak izenburuan? Bale, asko galdetu digute hau, eta espero genuen ere. Badaude beste liburu batzuk, Gatxitegik idatzitako adibidez, Zuhaitzak eta arbolak, uste duela izena, ez nago ziur. Baina badaude liburu batzuk izendapen hori hartu dutenak. Batzuentzat sinonimoak dira, adibidez guretzat Aramaion zuhaitza ez dugu erabiltzen, guztia dira arbolak. Hor bai ikusi dugu, Jakoba eta Iñaki eta bien artean adibidez badaudela ezberdintasunak euskalkiari dagokionez. Beste batzuk igual arbola gutxiago erabiltzen dute, zuhaitza erabiltzen dute. Badago batzuetan sinonimo beteak dira, bi hitzak, baina batzutan erabiltzen dira gauza ezberdinak adierazteko ere. Eta batzutan erabiltzen da zuhaitza adierazteko nolabait zuhaitze natural bat, hau da, inongo kimaketarik edo txertaketarik edo izan ez duen zuhaitz bat, eta arbola erabiltzen da
etxekotutako espeziari referentzia egiteko. Adibidez, sagar arbola. Guk ez dugu zuhaitza erabiltzen, baina baso sagarra eta sagar arbola esaten dugu. Edo urritza basokoa eta etxekoa urritza arbola. Beraz, arbola horrek bai ematen dio enfasi bat, gure kasuan etxekotasun horri. Euskara Batuan edo euskalki batzuetan bereiztu egiten dira zentzu horretan. Hemen ez dago, eta liburuan ere, guk zalantza hauek izan ditugu idazterako orduan, adituen gana jo dugu, adituek idatzi dute horren inguruan, eta askotan ez dugu erantzun zurrun bat jaso. Batzutan erantzunak agian norabide zabalago bat uzten du, baina hori da, esan dezakeguna zuhaitz eta arbolen inguruan. Batetik, euskal kulturaren zati bat biltzea liburu honetan, iruditzen zaigu zuhaitzak eta arbolak konstante bat izan direla gure kulturan eta gure bilakaera historikoan. Ezinbesteko izan ditugu biziraupenerako, ezinbesteko ditugu orain ere, ezagutza oso handia pilatu dugu horren inguruan, eta iruditzen zaigu badela momentu polit bat guzti hori jasotzeko. Baditugulako gaitasun informatikoak gaur gaurkoz guzti hori biltzeko, eta baditugulako oraindik antzinako erreferentziak nahiko ongi kontserbatutakoak edo eskuragarri daudenak. Eta apurat horregatik eta zuhaitzi eta arbolei diegun pasioagatik ere. Eta gero garrantzi handia nahi izan diogu euskarari ere. Eta iruditzen zait hori erakusten duela liburuak, Euskal Herriari ere, Euskal Herri mailako proiektu bat bezala irudikatzen dugu. Zaila da Euskal Herri osoa eramatea liburu batera. Gehiago joko duzu beti eremu batetik edo bestetik. Argazkiak ateratzerakotan adibidez, bereziki ibili gara Nafarroan eta Araban. Egongo dira beti leku batzuk adibidez, representazio txikiagoa dutenak, baina hori oso zaila da, ez dela. Gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa Markel Arriola Bengoa, mila esker Amaikarekin hitz egiteko tartea hartzeagatik. Zuri. Hona arte iritsi da astelehen honetako albistegia. Txatar taldearen Piztiak abestiarekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, Amaikako webgunea eta sare sozialak kontsulta ditzakezue. Bihar izango gara berriz ere bueltan zuekin, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan.